ospitale, gorde, egi, erronez eta aterpegea zurenetzat. Lasei izaberiz, erizkizunetarako, herriko prozesuetarako eta behar zenen egiz nagusiaren ordezkapena egiteko. Hortako egitera, ja, 1510 azaltzen da, aipamena, idatzita, konsultarrek badaren autobazeritzan, elkartzen ziela, batzarrak ere, espatzeko egizan funtzionik, religiosoa eta bestea batzarrak eta egizko, egiz ahorra da norentzen, eta egiten mila guztieta amari, Nafarra errengoa zen. Erretaurua, amasegaren mendekoa, barrako estilokoa, nio, gurutze santua, tamainetikoa, gotikoa, 14. mendekoa. Kristo gurutzatua, sufrimentu aurpeiakin, erakusten du, kalmariondako, eta atzekadean goibe eta iru, Jerusalem azaltzen da hotzan pirata. Magdalena, horretako Magdalena, eta Lazaro santuen irudiak, 18. mendekoriak. Ustera, Silvestre Zikoia eta Juan Martín Andrés Eskultere ospetsuen lanak direla. Aipagarri da, erakusten dituzten arropa arrantitzu eta lasaiak. Gaiko irudiak, San Pérez Francisco eta San Camilo, denak gaude erlazionatu eri eta zentratzeko dian katoliak izan ziren. Limosneetatik, elamako gola eta etxendur batui korratzen zizkiene errentatik mantendu zen urteetan hospitale eta bazen. Azkeneko obra egita, inauguratu dute azaroaren ostean 2011.
sua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen.
apostoluei iguzu Jesu Kristo berpiztuaren berri eman dezagula eta egunen batez Kristoren lagun izan daitezela zeruetako erreinuan. Zurekin eta Espiritu Santuarekin jaiko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Abesti edarrenaren iburtik. Honela dio emazteak, nire bihotzak maite duenaren bila ibili naiz gauez ohean. Ibili bai, eta ez dut aurkitu. Jaiki naiz eta herrian barrena ibili naiz. Kale eta enparantzetan zehar, nire bihotzak maite duenaren bila. Ibili bai, eta ez dut aurkitu. Guardiek aurkitu naute, errezai damintzale. Galdetu diet, ikusi alduzue nire bihotzak maite duena, haiengatik aurreraseago joan nintzeneko, aurkitu nuen nire bihotzak maite duena. Jaunak izan. Alleluia.
joan zen goizean goiz, oraindik ilun zegoela, eta harria iloritik kendua ikusi zuen. Negarrez zegoen bada, Maria ilobi ondoan, eta negarrez zegoela, ilobi barura begiratu zuen, eta bi engelu ikusi zituen, zuriz jantziak. Jesusen gorputza ipinditako lekuan eseritan, bata buru aldetik, eta bestea oin aldetik. Haiek esan zioten, zer duzu negarrez emakume, eta Mariak erantzun, nire jauna eraman dute, eta ez dakit non jarri duten. Hori esan da, atzera itzuli, eta Jesus ikusi zuen zutik, baina ez zekien Jesus zenik. Jesusek esan zion, zer duzu negarrez emakume, noren bila zabiltza. Mariak baratzelaria zelakoan esan zion, jauna, zuk eraman baduzu, esaidazu non ipini duzun, eta nik jasoko dut. Jesusek orduan Maria eta honek itzulirik honela esan zion bere hizkuntzan, Rabuni, hau da, maisu, eta Jesusek utz nazazu, oraindik ez naiz aitaren gara igo, zoaz, nire senideen gara eta esaiezu. Banoa nire aitaren gana, eta zuen aitaren gana, nire jainkoaren gana, eta zuen jainkoaren gana. Joan zen Maria Magdalena, eta berri hau esan zien ikaslei. Jauna ikusi dut, eta hau esan dit. Jaunak esana. Hasiera, Jose Javierrek adierazi duen bezala, tradizio handiko basilika, zaino hori daukagu hemen goizutan. Gure aurrekoek aspaldi eraikitakoa. Eta gauza historiko guztiek badute halako balio berezia. Eta guretzako semisturontzako fedearekin lotutakoek are gehiago daukate balioa. Hain zuzen ere gure aurrekoen fede hori adierazten duelako. Ze fedea zuten eta zen horako inarak egin behar izan zituzten 16. mendean horako basilika bat egitetzeko esatera dugu gaur egun ere ez dela erraixa izaten, baina izugarrizko baliabideak ditugu garaietan ze horako lanak, ze horako zailtasunak eta ze horako inarak intzituzten ermiki hau zutik jartzen horregatik, gauza dela da, hori urte batzuk, nahiz ere, restauratu, berritu egin zela, eta hemen daukagu modu zoragarria ermiki hau, eta ari importanteagoa dena gaurkoan ospatzera elkartu dira Santa Maria Magdalenaren eguna. Santa Maria Magdalenak badu garrantzi berezia. Eta gure aita santuak, Francisco aita santuak, beti izan du Maria Magdalenak, baina eman nahi izan dio liturgikoki maila altua bat. Mailatik igoru eta jarri du beste apostoluen pare. Hain zuzen ere, santu gehienak ospatzen ditugu oroitzen bezala liturgiari dagokionez. Eta importantenak festa bezala. Gero, egun bereziak izaten dira festa buruak. Baina festa bezala ospatzen dira apostolu guztiak, San Pedro izan ezik, festa izaten dira, gaineko guztiak festa mailarekin ospatzen dira. Eta Francisco eta santuak nahi izan dio Santa Maria Magdalenari maila hori. Apostoluen maila bera festa bezala horregatik haintza eta kantatuz ospatzen ari dira. Eta hain zuzen ere hori da bi motiburengatik. Lehenengoa, berak ere pertsonalki ezagutu zuelako Jesus, eta era bere adiskidea izan duzelako. Eta pentsatu behar dugu, hori apostoluen ere, hori da titulurik handia. Jesusen adiskide izan duzela. Eta guk ere, ilinak batik behar ditu
adiskide izaten. Hori da, evangelioan garbi agertzen zaiguna. Jesus nahi dugu bere adiskideak izan daitezela. Ikus dezagula batez ere adiskide bezala. Gure jauna, gure jainkoa, gure egilea, gure salbatzailea, bai, horiek denak hala die. Baina nahi du bereziki bihotzean sentu dezagula adiskide bezala. Eta mundu zela, berak izan duzituen adiskideak. Haiekin ere, konpartitu zuen bere apostoluak eta horien artean Maria Magdalena. Bi tradizio ezberdin daude eta batzuk esatu dute Maria Magdalena dela Lazarren arreba eta Martalena ere. Hiru adiskide min ziren Jesusenak, hiru horiek. Eta ohartzen dira, evangelioetan oso gauza gutxi agertzen zaizkigulako, horako eguneroko martxataza, eta behin baino gehiagotan agertzen dira. Jesus noiz aipatzen zen haiek bisitatzera, eta agertzen da gainera Lazaro hil zelarik, Jesus gupitu eta negarrez hasi zen. Ez desesperazioaregatik, ez beste zergatik baizik eta bere adiskide minak, Maria eta Marta, negarrez ikusi zituela. Eta haiek negarrez ikusita, berari ere zaio negarra Jesus. Eta hola agertzen da evangelioetan. Beste tradizio badago esaten dira, beste emakume ezberdin bat zela. Ez zela Maria Lazarren ez da, baizik eta Maria bat zela, eta Maria Magdalena beste emakume ezberdin bat. Edozein kasutan, ernik sortu zutenek, beste tradizio horren arteko Lazaro eta Maria Magdalena egoten dut. Edozein kasutan, gaurkoan bereziki eskatzen diogu bere bitartekaritza. Berak eukizuen eta honekin bukatuko dut, apostoluek eukizuten eginkizun beharren. Apostoluek batez ere guri eta bere garaiko jendei eta guri ere haiek ikusitakoaren eta entzundakoaren berri ematen diete. Eta oso bereziki Jesusen piztuerarena. Hori da, gertakizunik importanteena, erabaki horrena benetan Jesusen piztuera. Eta nahi izan duzuen Jesusek Maria Magdalenak pertsonaki ematea aurrena berria apostoluei. Apostoluei baino lehenago agertu zitzaion Maria Magdalena. Garaietan oso zaila izan, hola, emakume bat hartzea, denen lekuko bezala, besteen gainetik bezala, eta Jesusek hala egin nahi izan zuen. Bere adiskidea zen, eta apostoluen gainetik jarri nahi izan zuen hortan, berak eman zezaien bere piztueraren berri. Nolako paper importanteena bezala eman izan zion Maria Magdalena. Guk eskatzen diogu guri ere eman bezala. Jesusen piztueraren itxaropenaren eta zoriontasunaren berri. Eta egin ditzagoen gure eskarrik. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, Santa Maria Magdalena eskatuko diogu, goizuetako herria zaindu dezala elkartasunean, maitasunean, bakean eta fedean. Eskadezaiogun jaunari buka daitezela, justizia eta maitasuna gailendu daitezela. Eskadezaiogun jaunari
pasatxo, hemengo apeza izan duzen, Esteban Irurtzu gogoan hartuko dugu, bihotzaren bigarren urte hurrenean, berarekin batera ere, berri joan zaizkigun Rami eta Xumari Xabadoria, eta hemen lurperatuta daude guztiak, hemen zenbait errautsoa daude, eta denak gogoan hartuko ditugu, jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari Ezun jauna gure eskaria. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jauna, bitartez. Zure semeak ere, bihotzonez hartu baitzuen Maria Madalenak egin zion maitasun agiria. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jandoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzaero nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoan guzti du betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu biren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaio. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta hiltza goresten ditugu bihotz batez kantari. Oh
guretzat egin daitezen. Berak saltu zutenean eta bere gogoz burutzera zikola, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasle eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kalizza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolenari. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat emango izan. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco Goita Santorekin, Florencio Goigozenarekin, eta ez gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren esenideak bereziki, hemen enterratu Doden Ale, eta Jose Mari Zagarria, Rami eta Don Esteban Eruzu. Eta hildako guztiak ere, ahal izazu zeu derpegeren arita. Apostol Santuekin, Maria Magdalena Santuarekin, eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorezez, zaitugura, zaizan. Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jangoikoan goztigun horri, Espiritu Santuarekin bat beran, ospeta haintza guztia, gizalditak gizaldi guztietan. Amen.
jauna, gai guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain dela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekaren. Yeah.
Espiritu Santuak